ezin hontan itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen, eroa margosten, nire zintasun denak behin da berriz kantatzen. Egun sentia, bilau sentitzen. Ez dugu berdin kontatzen historia, zaila da ulertzea bestearen egia, baina kantatu nahi dut zapalduan olerkia, estalita duten samin guztia. Oe gutxei, amaren malkoei, lapurtzen diguten denborari eskorari, burdinotxei. Arratsaldeon, eta eskerrik asko gizakatean parte hartu duzuen guztioi. Herrirako aurkezpenean esan genuen bezala, herritarrok osatutako taldea da herrira, anitza eta zabala. Eta gaur asko batu gara, eskutik ebatuta herri osoa zeharkatu dugu. Hemen gaur jende asko batzea lortu dugu, baina gehiago izan behar gara. Benetan gure helburuak bete nahi baldin baditugu, herritar guztion konpromisoa ezinbestekoa izango da. Euskal Herrian bizi den egoera behin betiko bukatzea nahi badugu eta bakearen bidea eraikitzen jarraitu, ezinbestekoa da presoen katea askatzea. Gure eskaerak oso sinpleak dira, legea bete dadin exigituko dugu. Imak kalean beharko luke, gaixorik dagoelako. Josu, Ima eta beste 14 askatu. Gaixorik dauden presoak etxera. Antonek eta Felizek kalean egon beharko lukete, beraien kondoinak oso osorik bete dituztelako. Txomi, Arkaitz eta Zeberrek ere kalean egon beharko lukete, ezarritako zigorraren 3 laurdenak bete dituztelako. Kondenaren 3 laurdenak beteta dituzten presoak etxera. Hau gutxi balitz, inorrez dago Euskal Herriko espetxeetan. Beraz, preso senide eta lagunei eragiten dien neurri horrekin amaitzea ere exigituko dugu. Dispertsioak ez daukalako lekurik egun Euskal Herriari ematen ari zaion bakerako bide honetan. Dispertsioari stop! Entzun nahi dudana, esan laguna.